elkarretaratzea egin dute Tubacexeko langileek kaleratzeak salatzeko. Azkenengo egunotan edo azkenengo hilabeteotan 3 pertsona izan ditugu zigorturik bajan egotagatik detektibe bat jarri dietelako eta zuzendaritzak esan du fraude egin dutela enpresaren kontra. Orduan, lehenengo langilea izan zen Laudioko langile bat, eta hori sortez jarraitzen du gurekin lanian, baina azkenengo 2 langileak izan dira kaleratuta, eta gaur egun enpresak duen jarrera mano dura deritzona izaten ari da. Eta ez dira bakarrik kaleraketak, baizik eta enpresa barruan izaten ari diren jarrerak edo represaliak, hori batez ere dira gaur hemen egoteagatik ditugun arrazoiak. Enpresak esan du argi eta garbi, ez dutela berriz onartuko langile hauek administrazio kontseilutik jaso dituztela fraudea edo bajetan edo eguneroko lanean fraudeak topatzen badituzte, hori kontseilutik esan diete hori mano dura egongo dela. Kaleratuko dituztela fraudea egiten topatzen dituzten langileak, eta gainera, naiz eta epaileak esan, ez dituzte berriz onartuko. Egia esan da ez dakigu oso garbi ze nahi duten, ze lortu nahi duten jarrera honekin. Susmoak ditugu. Prentxan agertzen dira noizbehinka edo Jesus Moriz edo horrelako pertsonairen bat enpresakoa, esanez diru gehiegi jasotzen dugula gure lanagatik, gutxi lan egiten dugula, hau multinazionala dela eta beste herrialdetan merkeagoa lan egiten dutela, eta batez ere guk daukagun susmoa da etorkizunean behar bada ere bat planteatuko duela enpresak edo planteatu alduela. Ez dakigu hori izango den edo soldatak jaitsi edo ez dakigu oso argi ze gertatuko den, baina susmoak ditugu.